usta. Kaixo kuadrilla, aste bat gehiago hemen gabiltza. Kaixo nahi. Kaixo Arkakuso. Ta non gaude? Zer da hau? Zer da hau? Eta gau zer gatoz? Baina, bueno, lehenengo. Ongi etorri entzule, entzule, eta denetarik. Hau, hemendikan gutxira, ETV baten. Ez. Bueno, ongi etorri podcastetatik, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, edo dena delako... Plataforma danetatik. Hori da, entzuten. Eskerrik asko entzutea, lehenengo da bai. Entzuten gaituzuen hoi, eta baita YouTubetik ikusten gaituzuen hoi. Hau zenbait meloi, hainbat Mazedonia saioa da, eta gaur, 3. atal honetan, zertaz hitz egingo dugu, ze meloi irekiko dugu, nahi? Euskera Batua versus euskalkiak. Orduan gaur, etorriko da, dana oso potolo. Hori da. Gai potolo asko jorratuko diz gaur hemen. Eta bueno, beti azten dugu, baina gu Unai Guenaga eta Iruñe Arkakuso gara. Bueno, Arkakuso ez da nire abizena, baina bueno, sarean... Nan txartelan Arkakuso ipintzen da. Imaginatzen. Bueno, izan daiteke, zenik beti berritzen dut abenduaren 28an. Así que... Orduan? Ahí lo dejo. Baina, bueno, hori, zertara etorri gara, Unai? Zer esan? Ba, meloi asko zabaltzea, gaur egongo gaz barriket txataz beba. Discordetik ja badakau, baten bat. Euskera Batua versus euskalkiak. Hortaz, zuek egongo ez zuen ez zuzenin entzungo, datorren asteko gai hau ezingo zuera. Hau badakizue, ezingo zu txatin parte hartu. Orduan gogoz geratzen basase, aste azkenetan, Arkakuson Twitcheko katin, twitch.tv/arkakuso, gonbidatut ezase, zuzenin parte hartzea. Hori da, zuzenean ari gara beraz, eta txata edo izen bereziak entzuten badituzu, hori da, txateko jendearekin hitz egiten ari garela, edota norbait anonimoki edo anonimo izan gabe, hau da, izen bat esan da, izan daitekela bere benetako izena edo asmatutako bat, ere audio bidez sartu daiteke. Claro. Beraz, prest zaudete hemendikan, baten batek, Aiorak eta Graxi Bernatek esaten du perezik da pixkat ematen duela. Nik uste dut, gaurko guk heldu nahi diogun moduan. Uste dut entretenigarri egongo dala, ez dala izango. Hori da. Nik uste. Prestatzerakoan, bai izan dugula, ere pixkat hor ez eztabaida, baina bai erabakitzeko orduan, erabaki genuen eta autoa egin genuen gure bizipenetatik lantzea. Ze azkenean, joe, da kriston aukera horrelako gai bat jorratzeko eta gainera begira, gaude ondarrutar bat eta baraina indar bat. Osea, bi testu inguru ezberdin eta ziur aski euskararekiko harreman desberdinak izan ditugunak. Hori da, justo inbe bai, Aiora probatxo gedatzen da euskara. Nahi bai, hortan geratuko bazan gai hau. Gero nik uste dut, benetan ez dala hain erreza, jende askontzako. Da hartzen duen jarrera asko estile benetako gordun, bueno, uste gaurko saio honek barixoko da bat pentsateko gai honen ingurun. Hori da. Ze harremandak hauen euskalkisakin, ze harremandak hauen euskera batuaz, ze goera desberdin existitzen dizen, da ez duzen eusautzen, da horren gaina ditxoko gaur. Eta hori da, eta bueno, guk bukaeran galdera bat planteatu nahi dizuegu hemendikan aurrera gai hau jorratzerako orduan edo lantzerako orduan. Agian galdera edo euskalkiak versus euskera Batua esaldi hori agian buelta eman behar zaio eta hainbat kontzeptu ere aldatu. Beraz, bukaerar arte geratu beharko zarete eta YouTubeen eta podcasten bidez entzuten eta ikusten ari gaituztenek, agian galduko duten, baina, bueno, has gaitezen. Goaz. A ber, Arkakuso, hau ez balitzak egongo modun preparata jaurretik, Ze harremandakazu euskaraz? Vale, niretzat euskera asko beti erabiltzen da maizkuntza, ez?
nik beti esaten dut dela nire aita hizkuntza. Ni jaio nintzenetik nire aitaren bidez jaso duelako euskera eta ama hizkuntza aldiz gaztelera izan da. Hala ere esan beharra daukat nire ama urte desientez egon zela euskaltegian azkeneko kurtsora arte iritsi zelarik eta beraz niri ere txikitatik euskeraz egin izan didala, baina egia da nire amaren aldeko familia erdalduna dela ia orokorrean eta aitaren partetikan aldiz euskalduna. Orduan, hori, ni txikitatik euskeraz ikasi dut, lehenengo urte batetik bi urtetara haurtzaindegi batean egon nintzen, hor nik uste dut zela bai gazteleraz eta bai euskeraz, baina gero ja bi urterekin Barainaingo haurtzaindegian sartu nintzenetik 18 urteak arte, hau da, laitzetik atera nintzen arte, dena euskeraz ikasia nuen, gero goizikloa gazteleraz egin nuen euskerazko aukera etzeolako, baina gero ja karrera berriz euskeraz egin nuen. Eta autu propioz, Ze aukera izan nuen Bartzelonara joateko, baina erabaki nuen Bilbon ikasi nahi nuela, euskeraz ikasi nahi nuelako. Eta gero, harremanak denetarik. Hor bai, adibidez, esan beharra daukat, nik 6. mailan 12 urterekin aurrela gogoan dut Nafarroako saskibaloi selekziora joaten hasi nintzenean. Ni gaztelerarekin moldatzen nintzen, baina egia da ez nuela hiztegi oso handirik. Orduan, ni oso hiztuna naiz, baina geratzen nintzen blokeatua ez hitzaidalako ateratzen gaztelerako hitza, zeni normalean esaten nuen euskarakoa eta jazta. Eta gaizki pasatu nuen. Klaro, ezin nintzen komunikatu besteekin eta bestek ez zuten ez da ere esfuertzorik egiten ez zuten ulertzen. Ni hemen, hori hor bardin, nik askani ez da izan euskera bat nik, ez da izan hizkuntz bat nik aukeratu dutena. Hori bai argi izan bide. Ni euskariaz jasona, Ondarrun herri euskaldun baten jasona, mundu guztik euskeraz etxeban berba. Orduan nire aldetik ez da egon inungo erabakirik nik euskeri aukeratzeko. Euskeri nian etorri da, bai oso poetiko da, oso Mr. Wonderful geratzen dela euskerak aukeratu nahi. Emoten dut izaro entrevista baten. Euskararen iluminatua. Hori, euskararen iluminatua. Baina gero honeaz bebaizen nahi dut esan. Nik askanin pertsonalki ez dutela nire aldetik lanik egin, ez dela gauza banik landu duten gazteko edo, etorrein gazta da jazta. Batxillergora arte nik usteot euskera zinotela dana, bai, ikastolan euskara zinean, batxillergun bebai, unibertsitati bebai, da zuk aipatzezun honek kontuk gazteleraz lotute da zenak hitzak ez dile etorten. Claro, nik karreri bebai, lanin hasi nintxan, lanin Bilbon danak erderaz etxe dela. Batzar bako txeko nigomen nintxan ordu erdi aurretik mentalizaten, unai aldatu txipe, erderazen bizu berda. Eta nik, erderaz ganoraz, gazteleraz ganoraz, ikasi dut, lanen hasi nintxan. Ordu nire harreman euskeria zein dan, aparte nire ama hizkuntzi dela, nire lagun guztikin euskeraz etxen dut berba, gurasuki bebai, herriko jendiaz bebai. Ordu nera baten esan nahi gehi, dago bai, oso poetiko. Eskainin ni bebai euskeri nazela. Ordu nire harreman, gaur oso poetiko nabile, no? Bai. Baina, nik ez dute aipatu, baina nire lagunekin, bereziki nire kuadrillarekin, Iruñeko kuadrillarekin, normalean lehen agian bai ibiltzen ginela ditugu denboraldiak. Gehiago euskeraz edo bestelan hasten dugu euskera eta gaztelera, ez? Rollo euskainola, txilmafiak egiten duen moduan, antzerakoa. Eta nik uste dute hori ere gazteengan, ez gu baino gazteagoak direnengan oso orokortuta dagoela Iruña herrian. Nik ikusten dudan arabera, ze adibidez, irakasle bezala egon nintzenean, pila betez, kostatzen zitzaien pila bat euskeraz egitea. Eta hemen pasatzen dena da askotan
batxillergoan edo institutoa bukatuta askok berrartu nahi dutela edo berrartzen dutela euskara eta euskara ikasteko grin hori eta askok bukatzen dute nola da euskaltegira apuntatzen hori euren euskara hobetzeko. Bai, oza, a ber, nire ingurun, oza, guk ez dugu inoiz hori eukiz, barmile bidar, oza, guazkain ondarrutarrein du. Karo. Beti, damen bebai uste dut, gero berbain gouen gauza asko atxik, guk etxe genule ondarruta. Ez euskera batu, ze gero rasikoa, akutsillazo, ni behintzat hasiko da akutsillazo. Jende asko pentsakiren ingurun, baina, bueno, bai, guk etxe genule ondarruta raskan fina, denpora guztien. Ez dugu jakin beste hizkuntzai. Claro, eske hor ere askotan dago kontua ez, eta gainera pixkat klik behit eginda euskalkiak versus euskera batua versus euskalkiak dikotomia horretan ez, ze euskara ez, hitz egiten den tokian toki. Nik uste dut ez utzi gerorako orain bota hitza, ez kezun kutsillazak, bota dio. Lasai. Ba hori, erraten nuena. Nik uste dut azkenean, gaur egun, ez oso jende gutxik, baina euskera batua hor puroa. Ez? Hori da, norkitz egiten du, ez? Azkenean gero, dela eskolan ikasita, dela euskaltegian ikasita, nik uste dut azkenean tokian tokiko zitalgo keitzen dugu, euskera batu puroa. Egoerara eta nola da, euskararen inertziara, ez? Egokitzen dela, adibidez, Iruñean, bai, eta Iruñerrian, bai, hitz egiten dugula, euskera batutik oso gertu dagoen zehozer, ez? Azken finean, gazte guztiak eskolan ikasi dugu, osea, D eredukoak gara edo kasuan kasu, ikastolen batekoa. Orduan ikuste dut, azkenean hemen ere leku bakoitzak bere euskera mota eta espresioak ditu. A ber, nik uste bai, hizkuntzi, baina ja ez euskera batu bat. Euskera bat txeko edo talde bakoitzeko euskera batu bat egongo da. Euskalkixakin modun, ondarrun nire anaizarrak, nik eta nahi gaztik, ez du bardin berba etxen. Ordu nik uste, zure inguruk, zuzelan harremantzeza zen, komunikatzen, hizkuntza guztik modun, evoluzionaten duzela. Eta hor babei sartzen da, puritasun grin hori emoten dago hemen 10.000 sabinoran abixi dizela tokidanetan, latigazo limpio, euskera garbizaleak izango guz. Bai. Izela nire lagun oso lagunak, horrek kutsillo, horretik kutsillo, korte jungo di kutsillo guztik. Jende hori bada. Eta, gero aparte autokritika egon. Ze hemen, bebai, eta egon ginean prestatzen ez. Egon ginean pentsaten, ez dakau inungo esperantzai, hemen egi borobilak botateko. Azken du berba, gure esperientzi pertsona. Txatin bebai, zua ize gertagatzuen. Ze gero berba, engu berba bebai, nire kasuna errealitate bakarra ezagutzen debala, dala ondarruko errealitati, euskaldun baten bizinitxan, danak etxe ben euskeraz, ogixerosteko, zinea juteko, lagunakin kalin jolasteko, eta ni junitxan Durangoa batxillargu etxea, izan zen beste errealitate bat ezagutzi. Eta ja Bilboa, izan zen ja, el akabose. Orduan, errealitate horiek bezautuen bideoz. Eta nik lehen, nitxan, de los odiosos, euskeriaz. Orduan, hori kontutan hartu bideo bai, zegoeratan gazta. Bai, nik uste, zu arkakuso, zu euskal giro baten bizizina, baina ez da bardin Iruñan albun eukitxi, o nik nire eskualdin lekatxoaz, horreaz jarratxuko, horretik kutsillo gratuitu, bale? Lekatxo, berritxu, markina, inguruko herri guztik be, herri euskaldunak di. Orduan egoeri besta bardine, nik ezagutzen duten errealitate guztik adin bate arte beti bardinak zen.
Eta hor nik jaso neban, tortazo de realidad, hor baina. Arpegia pesan, toma. Zapla! Oiukatuk txatean dio, txikitan etxetik jasotzen ez dugunok eta gure herriak euskalkirik ez badu ikasten duguna batua da, Arabako herri askotan. Bai, nik ere euskara batua ikasi dut, baina azkenean ikuste dut agian euskalki bezala ez da determinatzen, baina hitza lekuan lekuko hitzak sartzen direla, eta adibidez nik uste dut hainbat espaziotan euskainola edo gaztelerako hitzak sartzea edo gero inkluso gaztelerari euskarazko hitzak sartzea, pues no sé, ematea... Baina azkanin hizkuntza guztik dakarre, oza... A ber, nik uste dut bai mantendu bideuela garbitasun bat, dut ondo mantentzeko, bai, edo euskalkixak ondo mantentzeko. Baina nik ez dut ikusten txarto bez, beste hizkuntza batutatik hitzak hartzi. De gero askok esan dabe, baina euskeraz badakago hitz hori. Bueno, baina eske nik igual ez hitz hori. Igual erosoago na beste hitz bat ibiltzen, eta aldou gure euskalkixan parte bilakatu hori. Baina jazten dizenin olako garbitxasun puntu horren bile denbora guztin. Zondarrun adibidez bebai gero, jentik oin periodiku ondon hartute da. Eta etorriko da bat, zehatxik esatezu periodiku, izparrin gixe dakau. Oso ondo, baina ni erosuana esaten periodiku, sentiuten dut. Ez jo, mesedez, periodiku esan dotelako. Da benda, txatina irakurten aiora probatxoa. Da oso interesgarri sebetxan du hasta galderi. Nik orain daukat dudaik handina, da sare sozialetan nola idatzi. Olaxe idazten dut hain, baina uste dut hobeto legokela seguruena txukunago, izango, idaztea. Horrekin bueltakan nabil orain, eta ez dauket erabaki bat hain du. Nik uste dut hori nire ustez, eta oiukatuk erantzun du. Bai. Zuk zuretzako errezagoa dena idatzi, puretaren bat beti zerbait esango dizu zuzentasunagatik, baina ulergarria bada idazten duzuna nahikoa da. Nik uste dut ordala, bai. Ui. Ze nolako hitzak esango zenituen bapatean isilarazi zaituela. Pi! Nik uste dut hemen pi, ez dut esan hitz txarrik, Baina nik uste dut kontu hoxe dala, ze helburutan, zure mesun helburu hori zein de. Orduan, horren arabera, erregistro aldo soldatu. Edo ez, zori askanin, zure esku da, ez da ez obi o txarraua. Eta adibidez, aldot ondarrutar oso itxi baten berbain, lagunakin modun, zeoin lasasauan nabil berbetan ulertzeko da, baina nire helburu dalako ondarrutar berbain, baina era ulerkor bat, osaiatu ulerkor peixatik. Igual ni kuadriakukin nire helburu Bilbon terrazan. Bilbon terrazan niri ez dozta etxenti. Ena bisiltzen. Aiorak erantzun, oiukaturi erantzun dio, ez da errazago izate edo ez, eremu publiko eta pribatuaren arteko ezberdintasuna da batez ere. Zaila da, igual egokiena euskalkia modu egokian idaztea izan liteke. Hori nola egitea den dut ikastea falta zait. Hor adibidez, nik adibide bat ekarri nahiko nuke, de hecho, ondarrutarra den lagun bat, Ainhoa Etxebarria, ezakit ezagutuko duzuen txatean zaudetenok, edo eta podcast entzuten gaituzuenok, edo YouTubeen ikusten ari zaretenok. Bera, gaztean ibili izan da lanean, eta orain uste dut ETV baten lehiaketan moduko saio bat izango duela, eta iruditu zitzaidan oso ausarta ez, baina normalizatzea ez, ez zuen ondarrutarrez hitz egiten, baina bai egiten zuela nahasketa bat, ez? Eta agian da Aiorak esan duena, ez? Euskalkia modu egokian idaztatan, kasu honetan hitz egitea, eta nik uste dut horretan ere guai egon zela, zehola, ze azkenean errealitatea da, ze beti egon barzara super zuzen, egia da, albistegi batean ez zarela agian euskalkiarekin hasiko, baina bestelako
kontestu ez hain formaletan, nik uste dut. Bai. Nik uste dut neurtu bidela zer registroetan zazen eta zein dan helburu. Oso momentu ofiziala bada, igual bai saiatu biga oso euskara garbi hori berbaetzen, zaskanin momentu ofizial bada da hori eskatzen dau. Isaleike lapur bat kuñau, isaleike. Beste registro batutan, igual bai aldo zuen. Zuk badakizu zure euskal kisa ze kostaten dan lexau, oza, guk adibidez ondarron bai, deklinabide asko eta aditz asko ez dakarre zer ikusirik. Orduan bai saiatzen gau, bizkaiera esan, o euskera batun esan. Da hor, niri dainoatxe beraz da nik ez da ondarrutarra, ez da benetak ondarrutarra. Zu, azkanin, EITB baten ondarrutarra da entzuten Euskal Herri guzti, era jaso baten danak ulertzeko. Euskera batu zeo zehatxik sortu zan bai, orduan saiakera horiek nitzako txalotzeko ti. Baina, bueno, nik uste dut agian aurrera egiteko pixka bat eta ez estankatzeko pixka bat. Hemen, niretzat superinteresgarri izaten ari da, baina agian lehen izan dugu bolondres bat, espero dugu beste bolondresen bat ere batzea Discordera, baina, bueno, lehenengo bolondresa badugunez, Kaixo. Karo, hor... Gabon. Norzaren esan nahi duzu? Ez, ondo entzuten zait? Bai. Bai. Bueno. Anonymous. Nik, itzegin nahi dut batuaz, baina euskalkiak, euskalkien alde ez da. Gio badakizut nor nahi zen, uste dut baten batek asmatuko zula nor nahi zen, baina zelako misterio bat, ezta. Badakizu sare sozialetan ibiltzen naizela beti euskalkien alde eta ez dakiz zer. Bien alde egingo dut, baina azteko eta bain gustatuko litzaitek esatea. Piskat bajo entzuten zaizula diote. Anonymous, gogorra guain berda. Anonymous. Zarata asko, Anonymous. Gaurko danak Anonymous esango dugu. Edo ez? Entzuten zait, edo zer? Edo ez bai, oin hobeto. Hogetan mikroa jarri dute, hauan. Bueno, zuok unai eta arkakurso hasi diren bezala, gustatuko litzateke nire hasiera ikastea, ezta? Bai. Unaiek esan duen bezala, ni ere herri euskaldun batean jaio nintzen. Orduan niretzat ez daukat, ez dut meriturik euskeraz jakiteagatik edo egiteagatik, niretzako nire kasuan ama hizkuntza izan da. Nire amak euskaraz irakatsi zidan txikitatik eta ikastolara joan naiz eta zelan da nire aitak adibidez euskaraz ulertzen du baina ez du egiten eta nik adibidez beti hitz egin izan diot berari euskaraz eta berak gazteleraz erantzun. Eta uste dut hori zerbait bultzatu behar duguna dela, ezta? Uste dut batzuetan euskaldun asko joera daukagula gaztelera pasatzeko naiz eta gaztela edo frantsesa edo naiz eta ondokoak hizkuntza ulertu, ezta borregatik jaio zen belarri prest eta horren gauza. Eta nik nahiko zaharra naiz, esango nuke Osakidetzarentzat oraindik gaztea naizen aldetik. Osakidetzako beti gazte. Bai, beti gazte. Nik adibidez Bizkairaz ikasi nuen ikastolan eta gaur egun ikastoletan ez dakit, uste dut iparraldean ez dela batuaz egiten, uste dut, ez nago ziur. Ziur! Eta ez dakit hori pista baten nor nahi zen dakiteko. Eta uste dut garantzitsua dela ikastoletan euskalkiak zaintzea. Ze herriko euskaraz, beste gauza bat, hitz egiten gaude batua eta euskalkien artean, baina hitz egiten duguna ez da euskalkia. Amorizak esaten zuen moduan ez da euskalkia. Zukalkia da. Edo azpi euskalkiak bezala. Garatu pixka bat gehiago.
hau da, bermeotarra, edo ondarrutarra, Guazemankeko ez dira txistea euskalkiak, izan da. ez dira euskalkiak, dira azpi euskalkiak. Ba, behintzat erroa Bizkaieran dutelako. Bueno, txapa hori soldata eta gero, bueno, hasi naiz ja bermetarrez hitz egiten epur bat. Hori da, sukaldeko euskara esaten dena, ezta? Uste dut, gure belaunaldia izan daitekela, ba, azken ikasi duena euskalkia ikastolan, eta gero nik institutuan adibidez, ba, batu ikasi nuen, ezta? Baina ikusten dudana da euskalkiei ez aiela behar den garrantzia eman. Ez dut esan nahi, ez dakite, batuaz ez denek ikasi da. Uste dut, batuaz ikastea ere oso garrantzitsua dela, bai euskalkiak eta bai herriko euskarak ere bai. Eta uste dut, idatziz ez dauden herriko euskarak eta ez direla askorik jabon. Ni uste dut horrela izan dela, Eta, bai. Bueno, txatekoi ere eta beste norbait sartu nahi baldin badu anonimoak egin duen bezala, baina, bueno, galdera botako dizut zuri, baina txatean ere... Anonimo bi, barkatu 2.0, barkatu, baina hori nik ordatxoa daukat. Eta esan nahi nuena da, adibidez, Ondarruko udalak egin zuen ba, Ondarrutarra nola idatzi. Hori, ez. Ondarruko udalak eman txosten bat, proposamen bat. Txosten bat, proposamen bat. Zelan idatzi lehiken nun Ondarrutar, herritxarrak aldaben parte hartu hori moldatzeko, baina ixe ofiziala. Saiakera bat izan, zelan idatzi lehiken. Eta hor da, udaletxeko webon izan. Zerbait ofizial bezala, baina zain nahi dut horri ikusten dela herriak daukan, zelan da, herriak edo ematen dion garrantzia bere sukalkiari dituko diogu, ezta. Orduan, nik uste dut beste herri askotan ez dela horrelakorik egin, mespretxatu izan da bai herriko euskara eta bai zelan da euskalkiak, eta askotan entzun dugu baten bat euskalkian idatziz edo ez dakit zer, provinzianismoa eta horrelako gauzak ere entzun izan ditut. Eta ez dut uste hori ere... Ez nago horrekin adoz, esan nahi nuen. Eta, hemen, gaioneaz, joder, doin emoten dau garran. Bueno, Anonymous ez daki hau nongun Anonymous. Baina akordaten... Ez, baina akordatena, egon zala, ez da EITB-ek sustatut esan, no ez? Inkesta batein ben euskararen erabilera da herri askota junzin, da uste dut izala komparatiba bat, ez da bi herri hauek izan zen bakarrik, baina Ondarru da Bermeon hartin euskal jakitunak eta euskararen erabilera. Da bideo bat agertu zen, da uste dut Bermio zala, oso zigur. Bermio eta Lekeitxo pentsa dut, edo Ondarru. Badakon bat, bai. Baina entzunean esaldi bat, izan zara, apur bat gogorra entzuteko. Batek esan, nik ez dai euskeraz, nik bermiotar dai. Bermiotar izango bazan goru beste hizkuntza parte bat. Nik uste dut, alako ideia hauekin, arazo potolo bat dala. Jendiazten bada euskal kixak alde batea hartzen da euskera batu beste alde batea hartzen gat desberdintxasun batzuk etxen. Nire ustez oso kaltegarrixak. Begira, justo txatean Axuri Beltzak esan du. Niri euskalki ezberdinen ezberdintasunak ematen dit gorrotoa. Ondarrukoa cool eta trapagakoa txarto. Euskalkien estatusak gure Davidetatik euskalki oro aurrera. Eta bueno, horrekin lotuta justo doa nire galdera, bota nuen galdera, eta bueno, zuei zuzentzen dizuet, Unai eta Anonymous. Baina txatean ere erantzun. Ez du bukatu nire espitza, baina bueno, bai. Bueno, gero lotzen duzue. Hori ez, pixkat Axuri Beltzak esandakoarekin zergatik edo zer dela eta ikusten da ikustekotan
hainbat euskalki edo euskalkiak euskaldunagoak direla euskara batua baino eta euskalkien artean ere zergatik egiten da horrelako mailaketa. Damos, zer da lata Leartibai de puto amu eta Leartibai ez, Ondarru. Es que gero Leartibai barrun Ondarru Bai. Eta sakanako euskara ez. Kukaina horreaz bai uste dut bizkat parekatzen dela ego borroka hau zein dan euskaldun hau eta zein ez dan, da hori alandik de. Bai, baina azkenean nik uste dut hori bakoitzak idazten duela, ezta? Nortzuk dira Ondarrutik kanpo, herritik kanpo euskaraz egiten duten gehiengoa, ez dakit. Nik ezagutu ditudan Ondarrutar denak euskaraz entzun ditut. Eta adiez beste herri batzutakoak ez ditut euskaraz entzun. Hori de bai ez dakiagun lako erderaz. Eneko da hartuta, ez dakit. Bromida. Baina nik ustot bebai, eta hau gaina ustot Ondarrutarren bat bebai txatin. Da jaber, nire iritzi bardin edakarren, Baina nik uste dut Ondarrutar asko, Ondarrutarrak oso herri euskaldun, ez que claro, zer da oso herri euskaldun bat, euskeraz berda etxen. Bueno, Ondarru mauko herri baten dakauela ulertu baik, ezagutzen duela gure egoera partikular hori eta sentitzen ga izango bagina jangoikuk. Orduan beste batek euskaraz etxen badau eta ni izan lehengoku hau hori indotena, Osa, hemen egon da deseraikuntza prozesu bat bai euskerin ingurun, beste egoera, beste zirkustantzia batzuk ezagutu de gero. Baina bai, ez dugu etxen euskeraz berba, euskeri bultzatzeko. Nik uste dut, jendik etxen da bela Ondarrutik kanpo euskeraz berba, sentitzen gazelako los putos amos. Seguk euskeraz daki hau, edabide desberdinan aldetik euskerik txalo asko, oza, Ondarru txalo asko jaso dau, herri euskal. Ez da izer, ata besti, baina nik uste dut dala gexaua, sentitzen gazelako gexaua gazela. Eta hori nik ne ustez, Hori horrela ez dut ikusten. Nik ikusten dudana, adibidez, nire kasuan, ez dut egiten bermeotarrez, bermeokoak gehiago garrelako edo ez dakiz zer. Nik egiten dut bermeotarrez, beste euskaldun batek jakiteko ni bermeotarra naizela. Bai, nortasun puntorioa da. Bai, baina horrekin ez dut esan nahi ni gehiago naizenik edo niri askotan pasatu zait euskaldunekin egon eta Ondarrutara entzun da, zu Ondarrutara zara edo Gernikako bati entzun da, zu Gernikarra zara edo. Bai, ze herri zai pintzen adibide modun. Zukun Bilbo baten, Bermeon egon naiz, eta entzun dut, Lapurteraz entzun nuen bikote bat, eta zein nuen, barkatu atrebentzia, Lapurtikoa zarete da. Lapurtikoak ez, basen nafartarra gara, ez dakiz zer da. Ni badaukate lagun bat basen nafartarra, eta azkenean lagun bat geneukan aman komunean. Beste barik, ez dakit. Bai, eta alde hori bebai, hori alan ide, oza, nik. Ez dakit, uste dut... Alde elkarrizkut asko gertadin. Bai. Adibidez, Aiorak jarri du Euskal Herriaren iruditegi bukolikoarekin lotura daukan euskalkiak hobeto enkajatzen du, ez? Mendi eta baserri euskalki hori. Eta hor, nik uste dut atek ere idatzi duela Iruin herrian gertatzen da ere behin baino gehiagotan nabaritu dut gorroto kakotxen artean hori gure euskera kaka izango balitz bezala eta ez dut ulertzen. Eta hor adibidez nik kontatu edo partekatu nahiko nuke karreran, kazetaritzako graduan, lehenengo lauhilekoan uste dut, genuela ikasgai bat euskeraren idazkera edo ez dakit. Eta, irakasleak jarri zuen mahai gainean gai hau. Eta zer pasatu zen, kasualitatea, geunden launafar klase horretan, bi Iruin herrikoak, bata Lizarraldekoa eta bestea Leitzakoa. Ez zen altzi bat. Eta orduan, egon zen, hasi ziren, atope, herri euskaldunetakoak, euskalkiak
euskalkian hitz egiteko aukera zutenak, eta batuaren aurka, euskalkien alde, eta batean, osea, gu, etzen kasualitatea izan justo Nafarrak, eta begira, puntu ezberdinetakoak ginela, Erasotuta sentitu ginela, baina era berean, osea, azaldu behar izan genuen, eta hau da, nire iritzea eta beti esango dute, osea, ni euskalkien alde nago, eta zergatik, nik ez dut aukera hori izan euskalki bat ikasteko, ez? Pues Ondarrun, Bermion edo dena delakoan izan duzuen bezala, eta era berean ikusten zuten gure euskera, beste mailako euskera balitz bezala. Guk euskera batua ikasi dugu klasean, eta horren hurbil dagoen zeozer. Euskera batua zuen, kasu horretan euren arabera hitz egiten genuen. Nik uste dut ez dugula guztiz euskera batua hitz egiten, baina tira. Baina hori ez, atek esandakoa. Iruñekoa, baina euskera hitz egiten da, eta berdina pasat, Nafarra izateko zein ongi egiten duzun euskeraz? Nik ere, euskara batuan alde ere egin nahi dut, ez da bakarrik hau euskalkin alde. Esan nahi duana da, adibidez, nik euskara batuaz hitz egiten ikasi dut lanean. Ikastolan ikasi nuen bizkairaz. Gaur egun bizkaira gainera galduta daukat. Institutuan ikasi genuen batuaz, baina ez genuen batuaz hitz egiten ikasi. Hau da, ikasi genuen, ez dakit, aditzak, ez nahi zoroitzen ondo, pastoralak eta ez dakit zer, baina traldaraldala horreitzen ez. Eta ez genuen hitz egiten ikasi. Eta adibidez, hitz egiten ikasi nuen lanean, gaztelera ama hizkuntza dutenekin eta euskaraz ikasten ari zirenekin, eta autua eginez, zuok euskaraz egingo duzue batuaz, eta nik ere bai, eta elkarren artean ikasiko dugu, ezta? Eta, horrela ziginen, eta gaur egun nik neuk euskara agiria daukat, C bat agiria daukat, ikusten duzuen nire euskara batuen jarioa ikusten zuen bezala. Eta nire lankideak ere batera zuten, B2 eta C baten batek batera zuen, eta gaur egun normalan gaztelera zen harremana gaur egun euskaraz egiten dugu. Eta ez dakit, ikusteko ez dakit, euskara batuak ere bere espazioa duela, ez da? Ez bakarrik euskalkiak euskaldunon artean. Hori da, Grasi Bernartek txaten esaten dut, eta pentsatzen dut batua eta euskalkiak bateragarriak direla. Nik aurretik kontatu duan historiari gehitu nahi diot, eztabaida horretan euskalkien alde agertu ziren, sutsuki agertu ziren pare batek karrera klasean gazteleraz hitz egiten amaitu zutela, hain euskaldunak ziren horiek, eta bitartean euskera batu kaskar horretan hitz egiten genuen lau nafarroiek euskeraz hitz egin genuela karrera osoan zehar. Sin más, nik uste dut azkenean kontua dela euskeraz hitz egitea, eta gure... Esan. Ez, sare sozialetan hori gertatu zait, hitzekin idatzi batuaz ez dakiz zer, bere profilan sartu eta dana gaztelera. Baina batua zer, euskara batua ala espainol batua? Zeuri ere beste gauza bat. Beste kontua. Edo blogean badaukat berrinoetarrez idatzita eta esan zian batek idatzi batua ez da. Da bere blogean sartu eta gazteleraz bere blogatan. Claro, haude, lehen aiora aipatu da bena, azkanin zure helburu bada bermiotarri idazti jazta, nahi dut esan hor, azkanin zuk erabakizu bermiot ez dakazu zertan euskera bat. Nik nahi izan dut bermiotarrak izatea zer ezo zeltan. Hori da, berantoki hori.
Hori da. Baina horrek ez du zan nahi batuaren aurka nagon. Hori da, bai, guztiz ados. Nago batuaren alde, baina bai zukalki, zein euskalkien alde, nit denen alde nago. Adibidez, zelan da, uste Sardinen bertan hitz egiten dutela, bai, bueno, ez dut esango euskalki, baina bertako horlako dialekto ugari, eta badaudela liburuak dialekto ezberdinetan, hizkuntza ezberdinetan, baina dialekto ezberdinetan eta idatzita. Eta adibidez, gaur egun euskalkian liburuak aurkitza uste ezinezkoa dela. Bakin zoelakon autua, hori, zelan da, hizkuntza nazionala, euskara batua, eta ez da, zer. Bai, bueno, Pugitarrek ere aipatu txatean, berak bere YouTubeko bideotan batuan egiten duelako, jendeak esan omen diola edo idazte, parre egiten diotela, justo pertsona bilentzat batuan entzutea, osea, Pugitar batuan entzutea oso antinaturala delako, ez, azkenean. Ez, nik uste hau da larazo handixena, osea, ja, klaro, lehen, Aiora sin love, baina ez que lehen aipatu da bena, euskalkiak bai, euskara batu bai urren dira. Claro, gai hau azkanien, gero, holan izan beharko litzake, baina atzetik gauzasko pasaten di, ez da la realitate bat. Eta hau bai, pertsona batek euskara batun berba etxearren, gero barrein, azken hau gertaten da. Da gero justo neaz lotute, bai, egen, aiora probatxoa, sare sozialetan euskarako akatz txiki blokeina, bakoitza zuzentzera dedikatzen den jendara. Eta ez sare sozialetan bakarrik. Hori da, hori esan bat. Nik hori, eta hau nik behin dut, horretxek esaten dut, eske ni ena lehen enitzan konturatzen. Ze privilegiatu nitxan, ez txarrera, baina ze privilegiatu nitxan gaztetatik euskeraz jakin dotelako, deuki dotelako inguru bat guztiz euskaldune, bezde jende asko ez da euki, jende hori ni baino gexaua da saiatzen euskeraz etxen, beranak atxakin, oez, ze ez da euki eremu edo esparru privilegiatu hori praktikateko horren beste, eta barre, baina barre edo atzetik barre, unibertsidadin batek, akats batein badau irakasle batei gauza bat galdetzen euskeraz, barre, eta gero nahi dugu jendik euskera saiatzi berba etxe. Eta ez hori bakarrik, barre edo galdetu errepikatzeko eta gaztelerara pasatzea. Osea, imaginatu, ni galdetzen dizut zuri, Unai, barkatu zer esan duzu, errepikatu dezakezu berriz? Beste modu batean, ez? Eta zuk gazteleraz erantzutea. Horrela nola ikasiko dugu? Osea, nola zabalduko dugu eta normalizatuko dugu, ez? Ze askorentzat, egiten dute autua euskara ikasteko, euskeraz hitz egiteko eta euskeraz bizitzen hasteko, eta gu gara hor lehenengoak oztopoak baino ez dizkiogunak jartzen gure hizkuntzari, ez? Gai haula gaingotze bestelaik laban bat. Gero dakau gainea, gu gero ondarruta, gu nire etxetik niretik engot berba. Gero dakau, ondo ipinitxe, usteko guk, geugazel honenak, ez gazen saiatzen beste zabaltzen. Ez gaz saiatzen bidi jendea izabaltzen. Akatz bat etxen badabe barre. Eta hori nik egin dut, eta itortzen dut nik egin dutela. Jute zazenin kanpoa, beste goera batzuk ikustezunin, azkanin baloratezu pertsona hoien alegine, nik ez dotetxen alegin bat berabez euskeraz bizitzeko. Hori ja etorrien gazta bakarrik. Beste pertsona batzuk ez dabe uki esparru hori, eta lagundu biharrenin barre. O barre, o denbora guztin zuzen. Damen anekdota bat, hemen seiretasun eukentzeko, izan zen, una fantasia. Parrandan, Bilboko kafean zokisa. Ai, antzokia. Zigarratxo bat erretea urten. Eta gertaztan, Bizkai eskerraldeko, Bizkai eskerraldeko pertsona bat. Euskeraz berbetan entzun, egon ginen ordu bete, da etorregaz, esan momentu bez, Hasieran barregarri, baina ordu bete eta gero ez. Euskeraz nahi balda praktika, eta zuzentzeko. Txaun ginen elkarrezketan normal, baina berak eskatuzten zuzentzen. Eta nioin hasina bai, eta hau, euskal, eta oin zabalduko, ez da inberde zabalduko. Baina ja, hanen sartuko.
Euskaldun zahar gisa, Euskaldun berriai, nik erabaki dut ja ez zuzentzi ez bazte eskatzen zuzentzeko. Ze ez da bape erosu, pertsona batentzako saiatzen dan bakoitzin, egoti Euskaldun zahar bat denbora guztin, zuzentzen dana. Edo ergatibu dela. Bai, min emoten dau belarrire. Baina ez da urkullu dabilela ergatibu txarto erabiltza. Kaleko pertsona bat saiatzen dana. Orduan, eta Bai. honamen, Euskaldun bere, Euskaldun zar, dile bi termin. Begira, txatean oiukatuk esan du zuzentzea berez ez dut uste txarto dagoenik, baina moduak eta moduak daude guztirako, eta horrekin lortuta Rasi Bernartek lehenago esan du. Oso erraza da Euskalduna izatea, eremu Euskaldun batean, denboralitxo bat eman beharko lukete zonalde ezain Euskaldun batean, eta ez gara tafaia edo tuterara joatea zari, suposatzen dut Rasi Bernartek hori esan nahi du, osea, Iruñera etortzarekin edo Bilbora joatearekin, edo Gasteizera joatearekin ikuste dut, edo iparraldeko egora ez dut oso ongi kontrolatzen beraz ez dut esango. Eta oiukatuk, adibidez, esan du, niri behin, baino gehiagotan, batua hitz egiteagatik euskeraz ez dakidala errandidate, zure ingen naizela euskara ortopediko faltsu bat dudala, eta bat. Esan zeu zer? Bai, Horrein zuzenean dago. Bai, Bai, zuzentzaren arabera eta horri buruz, nik trukotxo bat esango dizuet, A ber, eta nik egiten dudana da, adibidez, Anonymous truko. adibidez, batek zerbait txarto esaten badu, nik galdetzen diot esan duena, baina hitza ondo esan da, adibidez, ama esan dio, da. Orduan amak esan dio! Da, orduan, Bai, hori bestea da. konturatzeko amak dela, eta ez ama dela. Baina ez dio desaten, amak ergatiboa du. Orduan, Claro. ez dakit horrelako... Claro, Euskaltegiko liburua. Antzot izan, a ber, hemen ergatibo erabili dizu, ze... Baina ikustot oso pasibo-agresibu dela, Osa, niri ez leztake gustako pertsona bat era hortan zuzentzen azti, osa, azkanin, elkarrizketa batenga kalin parrandan, pertsona bat niaz berbetan bada, niri ez basta espreski esaten. Bai, Zuzentzeko, nik ustot oso Adibidez. invasibu dela zuzentzen azti. Hor- Nire ustez, Bai, behar bada, kontestua ez dut ondo jarri, Claro, kontestu. barkatu jarri, ze nik badaukat berbalaguna edo mintzalaguna, Bai, eta horrekin bai egiten dudala batuaz ikusten duzun moduan bat entrenatzen abil, eta horrela zuzentzen diot. Ez dio desaten, hemen txarto egin duzu, ze berak Claro. zuzentzen nahi du, baina nik ez diot horrela zuzentzen, ez diot horrela bortizki zuzentzen, esaten diot, orduan ez dakiz zer da, berak esan dit, bai ez dakiz, orduan ez Bai, dakiz. usan ikuste zuzentzen azteko kasu, zuzentzen Bai. truko Eta nahi duten, basta. Eta ez dizkiot akatzetenak zuzentzen, da beste alde batetik Euskaldun zarren bat egongo da hortik arro usteko duena dena ondo egiten duela eta A ber, ez beste barik. ondarrutarra analiz pertsoni, gaixu. Uste badau euskera supertop dala, gaixu. Baina, pentsaten dugu lagazela, no? Ostia. claro, nik uste dut hor ere dela kontekstua, ez? Azkenean berbalaguna baldin bazara ere da kontestu bat zaudela euskaraz hitz egiteko eta hobetzeko, mintza praktika egiteko eta bat. Eza berdina, momentu hori agian izan daitekela pote baten bueltan, kafe baten bueltan edo dena delakoa, edo parrandan. Bai. Ordan Eta- ikuste dutela hor, bi pertsonen edo parte hartzen duten komunikazio prozesu horretan parte hartzen dutenen adosketa modu Bai. bat. Batez, jendea bultzatzen dut, edo, hori, bultzatu ez. Animatzen dut, hori, mintzaneten puntatzera, eta hor, bere mintza laguna aurkitzea, eta nork daki.
Berbada arkakusokor topatuko du mutilaguna, ez dakit, Oye, pero que gratuito! Zalenzaz, Edo zerbait erran nahi didazu, zitar. Ups. Bueno, barkatu arkakuso nik ja badaukate mintxalaguna. Bueno, Anonymusen eskaera Propuesta edo indecente. gomendio honekin utziko dugu podcastean entzuten ari gaituztenendako eta YouTube ikusten ari diren guzti hoientzat, baina guk hemen jarraituko dugu Twitchen. Mujarritzaguz. Baina hori, datorren astean badakizue, dena. Entzun nahi baldin baduzue, hemen parte hartu nahi baldin baduzue, bueno, eske oraindik geratzen zaigu, osea, nik uste dut, luze joango dela, baina, bueno, horretarako, zer egin behar dute? Aste azkenetan, arratzaldeko bedera, bueno, ja gaba, ja Bai, gau. gabeko behatzitan, twitch.tv/arkakuso Twitcheko kanalin sartu, da parte hartu dela, gaina gaur txata da borbor, Bai, Gaur da baditugu borbor. iruzkinak irakurtzeko, baina hori Twitchen geratuko da. Hori da. Eta aurrengo asteazkenean zer izango dugu izpide? Batek daki. Beraz, datorren asteazkenean 9:00 Unai eta biok hemen egongo gara Arkakusoren kanalean, Twitchen, gaueko 9:00 aurrera. Eta bestela, astero, vitamina dosia podcastean, izan Spotify, Google Podcast, Apple Podcast edo dena delakoan, eta YouTubeen. Urrengora arte. Bestela zitalen kanalean sartu, lasai. A ber, Anonymous. Anonymous! Venga, zu ere agurtu, Anonymous. Agur. Bai, agurtu... Main spam, Anonymous. Baina nahi, aldota agurtu gentie, Venga. Bai, eskerrak emon zenkede, bai. Bueno, bai, eskerrak txaten zauzindan hori, Unai Arkakuso, Euskara Batua, Euskalkizek, Zukalkizek eta garantzitsuena Euskaz itxi dela, Hori da. anime Euskaz itzen, anime beste batzuk Euskaraz itzen, saiatu Euskaraz itzen erdaldunekaz, eta, bueno, ala jungo gara kitxik Euskal Herri altzaten. Hala, eskerrik asko da hori da Gabon. Hori da, horrekin hemen utziko dugu, baina Twitchen jarraituko dugu. Bai, hau ez guz, Baina YouTube... Agur podcasters eta Agur, YouTuber podcaster, ikuslez. Agur da, noi. Agur. Eskerrik asko. Zerrera pantaiak itzali